Bizkaian bagara baita ere Lapurdita Nafarra. Guztiok gara euskaldun, guztiok anaia gara, naiz eta hitz ezberdinez bat bera dugu hizkera. Guztiok gara euskaldun, guztiok anaiak gara, naiz eta hitz ezberdinez bat bera dugu hizkera. Araban bagare, Gipuzkoan bagera, Ziberun bagire, ta Bizkaian bagara. Araban bagare, Gipuzkoan bagera, Ziberun bagire, ta Bizkaian bagara. Baita ere Lapurdita Nafarra. Herri bat dugu osatzen, eta gure zabarkeriz ez da igun utzi hondatzen. Bagare, bagera, bagire, bagara, euskera askartzeko oraintxe dugu aukera. Bagare, bagera, bagire, bagara, Euskadi askatzeko oraintxe dugu aukera. Aurrera, geiketa. Ia zenbat naia? Bost, ia ber, venga naia, zenbatu. Aurrera joango gara, non zegoen zure lekua. Bat, bi, naia, beste aldean, lau eta faltatzen zaizu bat gehiago. Zein da zure kasillero berria naia? Beste aldekoa, naia ez, beste aldean anerena da. Bost, anerenean, orduan aneri, zer? Eta txartela, venga, eta etorri. Zein da proba naia? Geiketa? Ah, lau gehi. Bale, txikos, geiketa. Non idatziko dugu hau? Gurutxea dagoen lekuan eta zenbakia da lau. Lau goian. A ber, naia, lau gehi zenbat. Horretarako bota behar duzu. Zenbakien dadoa, klaro. Yep. Lau gehi. Lau gehi. Lau, ba orduan beste lau hau jartzen dugu bestearen azpian.
Badaukagu? Badaukagu? Ia, ber, altzatu lau. Altzatu lau. Altzatu lau. Orain gehitu beste lau. Bat, bi, hiru, lau. Zenbat ditugu guztira? Lau gehi lau. Abai? Beraz emaitza da 8. Jartzen dugu azpian. A ber, zer egiten ari gara mapa? Zertarako balio du? Ideiak ordenatzeko.